Mahai inguruarekin hasi aurretik antolatzaile topako bidei hitza. Mahai inguruaren antolatzaile moduan zera azaldu nahi dugu. Gela honetan bertan, Tolosako udalbatzan, mahai ingururako gonbidapena eskuz eman genuen. Deialdia Tolosako alkategaientzat zela argi uzten zelakoan. Eskualdeko buru bezala eta udal hauteskundeetan aurkezten diren alderdi politikoak aipatzen ziren gaien inguruan zein jarrera izango zuten azaltzeko. Gonbidapen hau Andoaingo irabaziri zabaldu zitzaion Tolosan ez zegoelako aukera hori. Ikusi dezakegun bezala alderdi gehienak hala ulertu eta onartu zuten. Hau ez da horrela izan EAJ-ko ordezkariarekin Luke Uribe Etxeberria bidali duela eta bidali dute eta Asteasuko alkategai eta Gasteizko parlamentari moduan. Como organizadores de esta mesa redonda nos vemos en la obligación de aclarar que cuando en el pleno del Ayuntamiento de Tolosa, en esta misma sala, entregamos en mano las invitaciones a esta mesa redonda, nosotros creímos que quedaba claro que nuestra convocatoria era a los candidatos a alcalde de Tolosa, como cabecera de comarca de los partidos que se presentaban en las próximas elecciones municipales, para que expresasen lo que su partido defiende en los dos temas que se apuntaban. Invitación que después ampliamos a Irabazi, ya que no había candidato de esa fuerza en Tolosa y sí en Andoain. Creemos que la mayoría de los partidos así lo entendieron y aceptaron, como lo podemos comprobar en la composición de la mesa. Esto no ha sido así con el representante del PNV, que envían al señor Luque Uribe Etxeberria, que es aspirante a la alcaldía de Asteasu y parlamentario de Gasteiz. Sin más, queremos dar comienzo a la mesa. Lau urte pasatxo dira jada Tolosaldea osasun publikoaren alde koordinakundea sortu zenetik eta ospitalaren auzia aspaldiko kontua da, 2011 urtean ordea, hitzarmen bat sinatu zen Eusko Jaurlaritzaren eta Jaurlaritzaren artean, eta Eusko Jaurlaritzaren artean, eta orduan sortu zen hitzarmen horren ondorioz. Hitzarmen horren ondorioz sortu zen Sua eskualdean zen. Bueno, ordura arte Osakidetzak eskaintzen dituen mediku espezialitateen kontsulta Tolosako espezialitateen ambulatorioan jasotzen zituzten, bai Tolosaleko, bai Andoaingo, Legorretako herritarrek. Eta ospitale zerbitzuari dagokionez, erreferentziazko bi ospitale zituzten herritarrek, Donostiako ospitalea bata, Asunción klinika bestea. Hitzarmena sinatzeak mediku espezialista gehienen kontsultak Asunción klinikara pasatzak eta era berean Asunción klinika bilakatu zen eskualdeko herritarren erreferentziazko ospitale bakarra. Azken urte honetan, auzi honetan izandako gertakarietan ereduen talka izan da nagusi, bai eragileen aldetik, baita politikarien aldetik ere. Kudeaketa publiko duen ospitale publikoa aldarrikatzen dute batzuek. Asuncionen kudeaketak diru publikoa, poltsiko pribatuetara bideratzen duela salatuz. Eta horrez gain, Euskal Autonomia Erkidegoko gainerako eskualde guztien zerbitzu bera ere aldarrikatzen dute. Beste batzuk aldiz, egungo zerbitzuak herritarren beharrak asetzen dituela uste dute, eta gainera Asunción klinika kudeatzeko hitzarmen hori Eusko Jaurlaritzak finantzatzen duenez, publikoa dela zerbitzua. Iritzi desberdintasun hori gune bakarrean bildu eta hauteskundeetako hautagaien iritzia plazaratzeko antolatu du topak mahai inguruan. Horretarako, osasun eskualdeko ordezkari politikoak elkartu dira eta hizketarako ordena zozketa bidez aukeratu ondoren, PP-ko ordezkari Pio Atxukarro, PS-ko Jose Ignacio Asensiok, EAJ-ko Luke Uribe Etxeberriak, EH Bilduko Ibai Iriartek eta Irabaziko Jorge Murilok bere iritzia jarriko dute auzi honen inguruan. Bakoitzak 2-3 minutuko lehendabiziko parte hartzea izango du, gai orokor baten inguruan, osasun ereduaren inguruan,
Eta ondoren, gai zehatzagoetara joko dugu, eskualdeari begira, Tolosaldeari begira jarriko gara, bertako ereduari begira, mahai gainean jarriko dugu gaur egun daukagun eredua. Eztabaidatzeko aukera izango dute orden zehatzik gabe. Eta azkenik, aurrera begira. Datozen 4 urteetarako alderdi bakoitzak duen ereduari begiratuko diogu, berriro ordena jarraituz, eta 2-3 minutuko tartea hemenaz. Eta bain politikariek beren eredu eta iritziak azalduta, zuek ere zuen galderak egiteko aukera izango duzue, beti ere zehaztasunez baino bada, ari denez gero. Eta gehiago luzatu gabe, protagonistei politikariei hitza emanez hasiko gara, aipatzen genuen gai orokor horretatik, hau da, zein osasun eredu defendatzen duen alderdi bakoitza jakin nahi dugu, osasun publikoaren, osasun pribatuaren, ala osasun kontzertatuaren aldeko apostua egiten duten. Ordena esan dugu, Peio Atxukar hori hitza emanez hasiko gara. Bueno, arratsaldeon. Lehenengo eskerrik asko antolatu dutenagatik, dutenei, eta noski etorri zuten guztiei. Nik oso motz hasteko esan behar dut, bestek esango duten bezalaxe, eta denok pensatzen dugu bezalaxe, osasuna doainik eta publiko izan behar dula. Eta horren alde gaude, publiko ere. Beste gauza da, nola gestionatzen diren diru publiko, herritarren dirua. Eta gobernatzen den garaian, jakin behar da dirua nola gestionatu. Herritarren dirua baita norberaren dirua, herritarren abaizi. Orduan, saiatu behar dugu noski, bilatzen errendimendu altuna eta herritarrei kostu gutxien edo modu probintzat gertatu bezaian. Decía que, en principio, muchas gracias por la invitación de los organizadores. Estas cosas funcionan porque siempre, y Tolosa es modelo en este tema, un pueblo muy dinámico en organizar cuestiones de todo tipo, culturales, deportivas, etc. Yo les agradezco una vez más a esta gente que hoy estemos aquí participando en un tema que nos interesa, por supuesto, a todo el mundo, porque el tema de la salud afecta a todo el mundo y todos tenemos que estar implicados en esto. Decía que como servidores públicos la gestión de los servicios se hace con dinero, pero se hace con el dinero de los ciudadanos. Por lo tanto, la responsabilidad del que gestiona tiene que ser de llegar a lo que tiene que dar, pero con eficiencia y llegando a que sea un resultado eficiente y bueno. Ahí es donde podemos tener nuestras diferencias. No en cuanto al servicio. El servicio, por supuesto, la salud tiene que ser gratuita y para todos. Bueno, nik bereziko edo hiru ardatz nagusi nituke azaldu ez. Lehenengoa, osasun zerbitzua, kalitatezkoa, doakoa, unibertsala eta politikoa izan behar duela. Bigarren ardatza edo irizpidea, osakidetzako gainerako sarean punten zerbitzu bera bermatu behar du Eusko Jaurlaritzak, bai medikuntza orokorrean, bai espezialitatikoan eta bai ospitalikoan. Eta bestalde, azkenik, bertako eragileen, kasu honetan Tolosako eragileen, eta arduradunen iritziak kontutan hartu behar dela. Osasun zerbitzuaren antolaketa conduceko gara. Bueno, decíamos a través de la invitación, para empezar, bueno, quería marcar 3 ejes fundamentales a la hora de hablar de la gestión sanitaria y de la sanidad pública. Y básicamente serían 3 ejes, ¿no?, fundamentales. La primera, nos referimos a la sanidad que debe ser universal, gratuita, de calidad y público. Debemos de tener una carta de servicios
en este caso hablando de Tolosa Tolosaldea, al mismo nivel del resto de la red de Osakidetza, y garantizando el mismo servicio de medicina general, especialidades y hospitalarias que en el resto de la red. Y por último, que la participación de todos los agentes implicados a la hora de diseñar la organización sanitaria esté garantizada. Bai, eskerrik asko, ere izena Muti Uribe Etxebarria, esan da, antolatzaileari mila esker, gonbidapena luzatzeratik. Ni naiz Asteasuko hautagai burua, Eusko Alderdi Jeltzalearen zerrendan, baita ere legebiltzarkidea, beraz, eskualdekoa naiz, eta duela da urte baita ere nik izan nintzen halako mai inguru batetan parte hartu zuen pertsona. Beraz, Tolosa ez ezik, eskualdea ere, tamaina txikian bada imada ere, horrezkatuta dago debatean. Zein da gure percepzioa edo geure perspektiba osasun arloan. Nik uste dut denak bat gatozela esaterakoan izan behar da publikoa, universala eta doakoa, eta kalitatezkoa. Badakizue, jaurlaritza martxan jarri zenetik, eta Osakidetza osasun sistema martxan jarri zenetik, horrela funtzionatu dugula, begiztan dago aurrerapen handiak eman direla herri honetan azkeneko 30-35 urtetan, eta geure osasun sistemaren maila oso esango nuke kanpoan behintzet, eta nik uste etxean baita ere nahiko milesgarria da, eta iritzi nahiko ona du jendea eta bai kanpotikan ikusten gaituztenak. Kudeaketa publikoa izan behar da, kalitatezkoa, universala, doakoa, baina erabat bateragarria da kontzertuak eginez enpresa pribatu. Hori nik uste dut denak dakingula, zer pasatzen da baita ere Donostin, Bizkaian, Araban, eta nik esango nuke Europa osoan. Donostin esate baterako, badago kolegikoa, badago poliklinika, dira azpiegitura oso garestiak, eta ez da hain errez egun batetik bestea, hori guzti hori edatzea. Eta zentzu horretan inguruan ditugun baliabide eta errekurso guztiak erabili behar ditugu. Zentzu horretan, nik uste dut, prejuizio ideologikoak alde batera utzita, eta guk uste ditugu, posible da, zalantzarik gabe, enpresa pribatu baten eskutik zerbitzu publiko bat eskaintzea. Eta ez dakarrik osasun arloan, baizik eta beste arlo askotan adibideak ugariak daude. Hezkuntza esate baterako. Hezkuntza, badakizue, daudela eskola edo ikastetxe pribatuak, baina baita ere daude kontzertatuak, eta hori pribatuak dira. Naiz, religiosoak edo ikastolak ere badaude. Eta, kontzertuak egiten dituzu, administrazioak kontzertuak egiten ditu, eta zentro edo enpresa pribatu horiek zerbitzu publiko bat eskaintzen dute. Beraz, erabat bateragarria ikusten dugu, kudeaketa aldetik, inguruan dauzkagun edo eskura dauzkagun errekurso guztiak ondo erabiltzea, azken batean, hiritarren zergen eskutik administrazioek lortzen dute dirua eta hori baita ere ondo kudeatu egin behar da. Eta osasun arloan esate baterako, nik jarriko nizueke adibide, osasun mentala. Osasun mentala Osakidetzak ez daukea, baizik eta dena kontzertatua dauke. Zerbitzu sozialak, diputazioak baita ere. Udalek, hainbat eta hainbat zerbitzu publiko enpresa pribatuen eskutik egiten dute. Hori da enetzat, ez dakit modernoa, aurrerakoia, gaina Europan egiten da, eta horrela egiten da, eta Europa ezagutzen berri duzue, benetan horrela egiten da. Eta Ipar Europa baita ere, Suedian, Norvegian, eta barreta da. Beraz, hori posible da, eta azken batean, hasira nator berriro ere, hiritarrek nahi dutena, behar dutena, eskubidea dutena lortzeko. Hau da, kalitatezko osasun zerbitzu bat, doakoa,
txartean zetiotenek ordaintzen dugu geure zergen eskutik eta universala. Henik da, posa bat dut plena hartu alik uste. Eta interes orokorreko gai bat usteko garaian, guztion osasuna dela, pozgarria da, jendea ikustea, beteta plena hartu hau, nire alitxata, eta saiatuko geha eztabaida dintzate harina egiten eta ulerkorra egiten. Gai honekin demora asko da, guk argi edo osasun zerbitzuak oinarrizko eskubide bat dira. Gure aurrekoek asko borrokatu dute, asko eskubideak izan dadin, langile asko lan egin dute, jende asko egin du borroka, eskubide bat izan dadin, ongizatek izartean oinarritako bat izan dadin, osasuna. Osasun zerbitzua, publikoa, gestio publiko duna eta noski horrek bermatzen du kalitatezkoa izatea. Gutzako eskubidea da osasun zerbitzua beraz, publikoa, gestio publiko duna izango dana, horrek oinarrian eta epizentroan erdigunean pertsona jarriko duelako, eta zerbitzu gertutik bertara eskaintzea. Garaiak dira erresa, garaiak gogorra dira, eta ez bakarrik hemen Tolosaldean, baizik eta orokorrean osasun gintzari dago pionean. Neoliberalismoaren garaiak dira, eta krisialdi honetatik montan sartu gaituzten Fondo Monetario Internacional, Banko Mundialak, nola atera esaten nahi zizkigute, eta nola atera betiko formulekin, lan erreformak direla, baina motuen erreformekin dira bai, guaintxe bertan. Eta nola atera, eta eskusartzen nun, negozioa dago lekuetan eta bere nicho de mercado deitzen dieten horietan. Zein da, artean osakidetza edo osasuna. Zergatik, deno dakigulako zenba osatzen da osasun zerbitzu bat gure zergaren bidez ordaintzea, 2005 milioi osakidetzaren kasua. Horiek ez eta esku pribatu botan kudeatu, zenbaitzuentzako interesak ala moduko. Gezurra da, ikerketak ala diotelako, 80. hamarkadan Thatcherrek privatizazio sistema guztioen martxan jarri zitulako, sistema pribatuak efizientoa da. Nik 1000 bider aipatzen da gezur bat ezagibidea. Gezurra da, eta ala diote ikerketa guztiek. Sistema publikoak efizienteagoa da, merkeagoa da eta burbuka kudeatzen da. Beraz, ezin da esan merkeagoa danik sistema pribatua, ezin da esan zerrena motzagoa dianik, ezin da esan medio hobea dituztenik. Hori dena gezurra dalako, estatu batu eta ustea besteik ez dago, zenbaitu dintzako iparra dana, ez da? Eta kontzertazioa egiten digute, baina kontzertazioa eta privatizazioak nazten dituzte. Eta ezin duguna desmantelatu publikoa dana pribatuen eskusteko, hori dala hemen gertatu dana. Beraz, gure ustez, osasun zerbitzuak publikoa izan behar dut, kudeaketa publikoa izan behar dut, efizienteagoa dalako, merkeagoa dalako, eskubide bat dalako, publikoa da neurrian eta gestio publikoa da neurrian epizentroan erdigunean pertsona jartzen dalako eta ez zenbaitzuen edo baten, gerente baten interes ekonomikoa, eta hori gutzako ezinbestekoa da, ez dialako ikusten zeintzu dien tratamenduko zera baizik eta pertsonaren beharrak asetzea hartzen alako erdian, eta balore filosofiko bat da, bai, baina balore politiko bat ere eta ideologiko bat ere badala uste dugu, eta hau ez da eztabaida teknikoa soilik publiko, pribatu, gestio ez. Hemen dago eztabaida sakoniko bada, eztabaida politiko bat dela, eztabaida publiko bat. Politikoa dugu, politika gizarteari eragiten duen murrian, polizia eragiten dilago. Eta hori da eztabaida. Guk argi dago, gestio publiko duen osasun sistema behar dago. Eta maltzura iruditzen zaigu ikastolekin konparatzea. Ikastola sortzen dira kontestu politiko batean nun administrazio publikoak ez dion erantzun ematen euskaraz ikasteko eskubide horrei. Sortzen dituzten kooperatibak dira inun irabazio eskubideak ez daukatzen ari. Zein dut konparatu egin mutoia, mesedez. Beraz, konparazita maltzura iruditzen zaizkigu guri, eta bildutik argi dago zein da etorkizuna. Eta da gestio publikoa eta publikoa berentan izango da, eta pertsona erdigunean jarriko duen osasun arreta zerbitzu integrala. Arratsaldeon, buenas tardes. En primer lugar, pedir disculpas porque me voy a tener que hacer entender en herderas. Entonces, en segundo lugar, agradecer a Topa la invitación que hemos aceptado con mucho gusto y decir que como ya dejamos de manifiesto en nuestro programa para Anduain, que aparentemente parece que está en otro planeta en este sentido, pero realmente pertenecemos al territorio sanitario de Tolosaldea y por lo tanto creo que en los próximos tiempos necesitamos que los andoaintarras y las andoaintarras desarrollen una conciencia
mayor sobre esta cuestión. Defendemos, como no puede ser de otra manera, la universalidad y gratuidad de los servicios públicos esenciales, en este caso, evidentemente, la sanidad, si la consideramos. Pensamos que no solamente tiene que ser público, sino también de gestión pública, de control público. Creo que es fácil deducir que la empresa privada, como objetivo fundamental, tiene los beneficios. Pensamos que los servicios son precisamente eso, un servicio, no un negocio. Por lo tanto, la gestión privada pensamos que a lo único que nos lleva es a unos servicios con mayores carencias, ¿no? Entonces, evidentemente, nos manifestamos contra la privatización de la salud y, más allá de eso, planteamos desarrollar un programa municipal con actividades, programas de promoción de la salud, hábitos saludables en la alimentación, educación sexual, prevención de infecciones, actividad física saludable, control de aguas de consumo, vigilancia de aguas residuales, etc. Entonces, un poquito en ese sentido va nuestro planteamiento en el programa para Andoain. Ondo, lehenengo itzuli honen ondoren, orain osasuna ona ekarriko dugu Tolosaldera, eta Jorge Mourinhorekin hasita, zuen iritzia eskatuko dizuegu, batetik espezialitatea kasuzenera bideratzeari dagokionez, eta 2011ko hitzarmen hori dagokionez. Beraz, bidea eztabaida. Comenzatu, Jorge, sobre el acuerdo de 2011 y podréis debatir pidiendo turno. Bien. Bueno, en ese sentido, creemos que en la comarca de Tolosaldea tenemos que volver a la situación anterior al acuerdo con Ibiza de 2011, potenciar nuevamente el ambulatorio de especialidades, objeto de desmantelamiento por la privatización, que no es nada nuevo, de la clínica de la Asunción. Pensamos que en ese sentido la clínica está fuera de lugar con respecto a las fórmulas aplicadas en el resto de las comarcas de Guipúzcoa, y creemos que debemos de tener el mismo derecho a tener una clínica pública de referencia en la comarca de Tolosaldea. Por tanto, pues, en ese sentido, pensamos que hay que paralizar la privatización de la clínica, potenciar el ambulatorio público. En este sentido también decir que en Andoain nos han puesto un poquito, decía algún compañero de Topa, el caramelo envenenado del ambulatorio en Andoain, porque hay mucha gente y estamos viendo que, bueno, pues que existe, que tiene de alguna manera más cercana la salud con ese ambulatorio y no se cuestiona otras cosas, y por lo tanto, como he dicho antes, pienso que necesitamos en Andoain más información y sumarnos a las actividades que desde Tolosa, pues Topa está haciendo en este sentido, ¿no? También pedimos que se mantenga el ambulatorio de Andoain, publicando todo el sistema sanitario de la comarca, ya que pensamos que la clínica de la Asunción, al ser privada, pues no está en el sentido de, por ejemplo, el sistema informático no es el mismo. Pensamos que de alguna manera eso tenemos que resolverlo, y en ese sentido vamos a tratar de sumar y de empujar a que esto sea así. Bueno, gure aldetikan argia da posizioa, ez la urtea matzago eta lanean.
Argi daukagu etorkizunean begira zein den Denobarreko gauza, hau da, eta zenbait kriterio, zenbait puntuak dituzte. Guk hemen planteatu dugunen kontzertazioa eta zenbaitaren arteko disfuntzio bat ematen dela argi daukagu zergatik handa. 2011 aurreko egoera eskualde honetan kontzertazio batena da. Zergatik, hemen beti arlo publikotik eta sistema publikoak bete ezin zitazten zerbitzua kontratatu izan direlako asuntzionekin. Zergatik, historikoki eskualde honetan klinika pribatuak egon direlako inplantatuta, egia da, egoera bat, sistema publikoa ezarri horretik Tolosaldeak zeukala osun arreta gertu bat, klinika hori zeudelako, baina gerora inbertsioak egiten jundaren eta osakidetza sortzen eta indartzen jundaren heinean larrigarren hamarkada bugatzean gelditu gara. Atzean gelditu gara, zein da azkeneko inbertsioa egiten eskualde honetan osakidetza aldetik inbertsioa handia izaten digute beste leku batzuten egiten ari ospitaletazki, barren bigarren egin dutela. Hemen aspaldian eta hor dut, 2011ko, hau da, 2011 azaroan konbenioa sinatzen dalako inbizarekin, aurtengo azaroan amaituko dana, eta jorri gero itxiko diogu, hemen ja konzertazio hutsi egiten da, hemen planteatzen dira mediko espezialistak, moderatzaileak mai gainean jarri dituzten mediko espezialista horiek ambulatorian zeudenak asuntzionean jutea, eta hori ja ez da konzertazioa, baizik da desmantelamiento bat ziren, egin ziren privatizazioa, eta konzertazioa horretian zegoela, bai, osakidetzak, osasun publikoak, sail publikoak, onartzen zen, edo ematen zintzitun zerbitzuak ematen zintzitako asuntzioa. Ambulategiko ambulategian duen espezialistak, Zumarra Donostia trasladatzen dianean, gero ikustutzen dianean, eta zerbitzuiek konbenioaren bidez, asuntzioak eskintzen dituen neurrian, horri ditzen dugu privatizazioa, hori da dugu privatizazioa. Baina hemen gaina gauza daude, izarmenaren bidez, ampliazio grabazio aurrera ikusten ziren ateatzean, ekainaren behatzean, gu korporazioa ekainaren amaikean hartzen du egin temakila, ekainaren behatzean, dudala aldaketa prozesu guan zegoela, hau da, horrela erabaki zintzela hartu, ampliazio lizentzi bat sinatzen da, zein epaitegiek atzea botatzen duten, eta momentu honetan izarmena martxan dago, asuntzionek zerbitzuak eskaintzen ditu ampliazioi jarri gabe, ampliazio hortan jarratzen zuen Antoine eta Legorretako herritarrei ere zerbitzu emango zitzaila gaur egungo espazio berdinean, hau da 45.000 pertsonakin, 25.000 pertsonako irekizan eskualde asistentzia eta ampliazio hori etzanen. Orduan guk argi daukagu, hemen disfuntzio batzuk eman diala, aldaketa batzuk eman diala, eta zergatikan eman dian, eta gero osiakin ere baita gauzatu dianak, zergatik hemen ate mugimendua sortu zalako eta kontra bat sortu zalako. Hemen ez bali mazan topa sortu, ez bali mazean alkateak ez bali maliak kontra jarri, hemen aspaldian espezializazio guztiak ambulategian zeuden izarren gain dilako. Kontratu badagoelako sinatuta. Eta orain osiak indatuzkigu, eta osiaren bidez, momentu honetan, osiak dioena eta itzarmenak dioena kontrasankorrak dira, erabat. Ze osiak esaten du, espezializazioak itzuli barriala, zenbaitzu behintzat, itzuli barriala ambulategira. Orduan, itzarmena sortzen da, teorian, hemen edo eskualde honetan ematen ari izan, zerbitzuen bikoizketa hori ekiditeko, zerbitzuaren bikoizketa hori ekiditen da, edo ekiditen saiatzen da, ambito publikoa mozten, ambito publikoari zerbitzuak kentzen eta ambito publikoa privatori ematen, gauza ulergaitzak ikuspegi publikotikan, baina bai izuntzen gara osi batera, hau da, osia da eskualdeko asistentzia sanitorio integrala, batetikan martxan jartzen dana Tolosaldean, eta bertan esaten da zenbait espezializazio, ala nola dermatologia, ala nola niez definitua. Baina neumologia, endokrinologia, dermatologia itzultzen dira. Orduan, momentu eta zeigia pagatzen, 20.000 urten zeigia pagatzen. Asuntzionek eskintzen ditun eskegi bat dituzten zerbitzu batzuk itzuli dira ambulategia. Hemen ematen dira disfuntzio batzuk itzugarriak. Ez daigu izarmen horren pean zer dago, 1000 bider eskatu dugu informazioa eta ez daigu gueman. Gueman erren movimentuari, ez da altakari. Azkeneko balorazio izarmena daukaguna 2012koa da. Hemen beraz, gure atletikan nabari izan dut duguna da, prozesu guzti hau eskualde honi bizkarra eman dela. Eta horrek sartzen dizkigu izugarrizko duda. Azkeneko gauza lortu duguna, urtentzen eta inbizari fakturatzen zaion diruaren zenbatekoak dira. Lurralde agintaritzak eta osasun lurralde Gipuzkoako antolaketak onartuta,
Urgentzien 45% Donosti ospitaleak kudeatzen ditu momentu honetan, eskualde honetako urgentzien 45%. Eta urgentzien gatikan hilabetero 252.000 euro pagatzen ditu Osakidetzak Asuntzionik. Ez dakigu, konputu hau da, 175 horri erantzuten diona, edo gure eskutunan arabera, 100 euro. Ez dakigu zerra egian pagatzen. 20 milioi horiek ez dakigu zertan dipazten. Beraz, argi daukagu bidea zein dan, eta bidea izan barko luke itzuli gaitezen 2008ko azaroko aurreko egoerara, hau da, benetako konzertazio batean, eta behin hor daudela, hasi gaitezen hitz egiten zein da etorkizuneko sistema. Gure uste zein da doberena, klinikaren publifikazio langileak alaskatu dutelako, efizientena dalako, merkena dalako eta azkarna dalako, eta importantzea, beste dugu zen ere egin. Beraz, iruditzen zaigu hori dela alternatiba, egon edizke beste batzuk, egia da, baina guk hori defendatzen dugu ikusten egulako simplea, egingarria eta azkarra. Eta zentzu hortan horrek emango luke, argi dago bezala eta konparaketak egin dialako, beste osasun edo eskualde batzutako ospitaleko markarak dituzten langile ratio berdintara. Momentu honetan, beratikan dauzkagunak. Ikerketa topak egina da. Ikerketa hau osasun sailari egitea eskatu zaio, egin ez du inoiz egin, guri egitzen gu eman. Baina argi dago osasun sailak ere zifra bat ez ditu atzera gota. Hau da, ez ditu larre bat ditu. Orduan oso gaizki egongo ez diren seinale. Beraz, guretzako bidea hori da, eta bideoi jorratzeko garaia orain da, zergatik 2015ko azaroan bukatzen dalako hitzarmena. Ez ezagun hitzarmena sinatu berriro. Itzuli gaitezen aurreko eparara, eta hortikan hasi gaitezen hitz egiten zein alternatiba duzten, eta bakoitzak jarra ditzabela alternatiba gure gaina. Gure argia da, klinikaren publifikazioa. Bueno, eskerrik asko. Lehenbiziko interbentzioan komentatu dut, printzipio mailan nola ikusten dugu osasun publikoa zerroak oinarriak ditun, eta baita ere zerbitzu publiko baten kudeaketa nola egin daiteke gizarte moderno batetan. Nik uste dut, gu behintzen registrio ideologikoak alde batera uzten ditugu, eta iruditzen zaiko nahiko handikeria dela, eta janela handikeria esatea beti, eta horrela printzipioz eta punto publikoa eta kudeaketa publikoa pribatua baino hobeagoa. Hori, biozur, borobila da, zeren eta gaina esaten dutenek ez dute egiten. Beraz, nik uste dut deskalifikatzen dela eta bere hortan. Orduan, ez dakit, demagogia alde batera utzita eta handikeria baita ere alde batera utzita, Tolosaldeako osasun publikoaren historia nahiko luzea da, ez? Asuntzio klinika badaukagu, eta hori da errealitate bat. Eta hori kontutan hartu zuten, eta hartu zuen Eusko Jaurlaritzak hasiera-hasieratik. Aurretik baita ere, Gernikako estatutua indarrean sartu aurretik, eta Eusko Jaurlaritza sortu aurretik, badakizue lehendabiziko konzertazioa, 1998 eta 1978an eman zela. Beraz, historia luzea da. Noski hemen, lehen esan dudana, ez balego Asuntzio klinika beste era batean enfokatuko zan, azkeneko 30 urtetan osasun publikoa hemen Tolosaldean. Baina, zu ardura bat hartzen duzu, administrazio publikoan hiritarren dirua kudeatu behar duzu, printzipio batzuk bete behar dituzu, eta ara nun, aurkitzen zara, hemen errekurso sanitario batzuk badaudela. Orduan, beste arlo askotan egiten den bezala, eta baita ere hezkuntzan eta ikaskolan nahiz eta beraien jatorria desberdina izan, egiten da konzertazioa. Zerbitzu sozialetan egiten da, herriko garbiketak, eta abar. Hortikan aurrea historia oso luzea da, zuek badakizue, urteak pasata eta Eusko Jaurlaritza indarrean, Freire sailburuarekin egin zala hitzarmen bat. Ondoren, Azkuna zana, sailburu zenean, esan zuen, behar bada hori pixkat bertan bera utzi gartzala, eta Tolosaldeako jendea, Donostiara jendea ginela. Hemengo alkate guztik eskatu zioten Azkuna jaunari mesedez
hitzarmena ez apurtzeko edo bestera bat esan da hitzarmen hori berritzeko. Orduan, sailburuak egin zuena, Jaurlaritzak egin zuena izan zen hitzarmena berritu, baina beste kondizio batzukin. Orduan, hemen importantena da hiritarrek jakitea eskualdean badagoela osasun zerbitzu publiko bat kalitatezkoa, unibertsala dela. Eta nik uste dut hiritarrei ez zaiela inporta hainbeste nor eskaintzen duen zerbitzu publiko hori beste arlo askotan pasatzen da. Etorriaz, nik uste dut baita ere gauzak ezin direla nahastu eta baita ere eguneratu egin behar dugula zein da egoera. Kontutan izan Jaurlaritzak izan behar duela, eta nik uste zuetako edozeinek, hemen bat igual osasun sailburua dela pentsatzen du, baina zuetako edozeinek osasun sailan bazineten normala denez ikuspegi orokor bat izan beharko zenukete Euskadiko osasun sistemarena alegia. Orduan, hori guzti hori kontutan hartuta noski aldaketak ematen direla eta egokitzapenak. Eta hori bizitza bezala da. Gure bizitza eta guk baita ere egokitzen gara zirkustantzia berriei. Orduan, zentzu horretan, gaur egun mahai gainean daukaguna da 2015ko osia. Eta hori suposatzen du, eta ez da kontrajarria, 2011ko hitzarmena aldatzen duela. Eta horrek esan nahi du, beste enfoke bat ematen zaiola osasunari, baina ez bakarrik Tolosaldean, baizik eta Euskal Autonomi Erkidego osoan. Hau gauza hauek oso dinamikoak dira. Gizuek geroz eta gehiago zorionez bizitzen garela, gaixotasun kronikoak datoztela, eta bat. Orduan enfokea da, ambulategiek oinarrizko eta gertuko eta lehen asistentzia eman behar dutela, eta utzi kirurgia klinikarentzat. Horrek esan nahi du, lehen asistentzia eta prebentzioa eta horretaz asko hitz egin dezakegu, ambulategiak bai garatzen ari dela honezkeo dagoeneko espezialidade batzuk. Eta beraz, gustatzen dena da sistema integral batetan lehen arreta bere funtzioa zindan espezialidadekin eta gero beste batetik klinika, kirurgia egin behar duela. Beraz, guzti horrekin, nik ez dakit imaginatzen dut antolatzaileek izango dituzula, pixkat dokumentazio guzti hau, osi berriarena, baina bai, aurre ikusten dira, espezialidade batzuk, ambulategin eman behar direla, hauki kardiologia, Ibarratik fisioterapeutak Tolosara ekarri, eta abar. Baina da, ikuspegi integral bat edukiaz, eta prejuizioik gabe. Zeren eta publifikazioa, nola, ni galdetuko nuke, duela 4 urte galdetu nuen, eta behar badak gero gogoratuko dut batzuek, eta nire lagunden Ibai Iriartek zer esan zidan. Duela 4 urte debatzen bera izan, eta Ibai gogoratuko dut, baina esan zen, oso erresa da. Abiadura handiko trenara dijoan diru hori hartu eta hemen hospital publiko berri bat egin. Ez, baina esplikatu nahi duena da, ondorio presupuestarioa ez daukela Jaurlaritzak daukelako hemen konzesio bat berari dagokioa Gipuzkoa abiadura handiko trena egitea. Esan entena da,
hori ez bazun, diru hori heldegoke jaurlaritzaren eskuetan egongo. Beraz, fikzio bat da esatea, ez, abiadura handiko trenari bideratzen den dirua erabili izagun beste gauza batentzako. Ezin dela beste gauza batentzako erabili. Eta beste batek, zinegotzi dela, gaur ez dago Euskal Honetan, esan zuen, bueno, desjabetza, espropiazioa, 4 urte pasa dira, eta nik ez dut ikusi inundik inora, Tolosako udalak eta bere Tolosako udalaren agintean. Zaudeten hau, desjabetza prozesurik hasi zeatenik. Minutu hori bat, gizarte modernoaren kontutu horrekin brindarrez entzuet, badire gizarte modernoa klinika pribatu dara, eta HTA dara. Nentzako izan modernoa. Nentzako hori izan modernoa. Baina, bueno, pero jarraituko dut. Bueno, nik duken astuko azpiegitura eta osasuna eta beste norabaiteko zerbitzuak ez. Bakoitzak bere esan zuen zara, zuk ez dira, bakoitzak duka akitu ez. Bueno, hemen goratu da nola klinika ez da bine publikoa izan eta goratu da. Ez dago privatizazio prozesurik, orain goz. Ikerei dagokionez. Zerbitzuetaz hitz egiteko garaian, eta hori azpimarratu genuke konzertazioa asko dira, konzertazioa egonetik ez, eta ez da 2011an hasi. Eta gero, lehen zautu bezala, gure irizpideak kalitatez bezala behar duela, hori dagokio bermatzea, osakidetzari noski, doakoa, hori legez horrela izan behar nuke, unibertsala, ala da, beste dutan horrela da, baina ala da, horrein hemen, eta publikoa, bintzat, gestioak egitik. Kalitatea non gelitzea. Kalitatea non gelitzea. Lehen aipatzen dute. Esatea, leheneko esan. Kalitatea. Bueno, eta bestalde, osien asuntua. Nik hori ustez, bai dela, azpimarratzeko edo bintzat aztertzeko gehi bat. Eta nik hemen bai kezka nabarmena da, kezka bat. Eta hemen, claro, Donostiko ospitalean nolabait referentzi bezala batatu dut. Eta nik hori, esan hori dela, akats nagusiena. Eta gero, gestio aldetik, ez da ditzen den, gestioa osakidetzari dagokion erabat, edo pribatuak ere zer nolako papera izango dute gestioatetik. Eta hori ere, nire ustez, osiri dagokio bi gai horiek nolabait agitu egin behar direla eta nolabait sakondu ez. Bestalde, historia da, baina Freire esan dut bai, Freire konsepio sozialak izan zen, eta hori izan zen osakidetzari izan zen tradizioko gobernu bat batzuk hori izan gara, osakidetza batzuk egin du. Egitare baita, oski. Kudeaketa politikoa alderdi batzuen izan da, eta bere gogoratu egin da. Eta publifikazio buruz, aldera hori da, nola, nire noiz hausartzen orain hortaz pauso gehiago ematea, hitz egiteko posible entzuteke ez. Eta lehen esan duan bezala, uste dut, bertako eragilek eta bertako arduradunak nolabait parte izan behar garela osasunaren antolakuntza, ez? Bueno, decía antes, ¿no? Que efectivamente la Asunción nunca ha sido una clínica pública, o sea que desde ese punto de vista no se está dando un proceso de privatización. Sí que es verdad que hay que mantener siempre la calidad de la gratuidad y la universalidad del servicio, y la gestión en última instancia tiene que ser pública, ¿no? En eso lo tenemos claro. Hay que demandar la carta de servicios equiparable a otras zonas. En ese sentido, es lo que estaban comentando, que a mí me produce alguna inquietud tal y como queda la OSI. Creo que no clarifica determinados puntos, por lo menos en algunos aspectos, como puede ser que el Hospital de Donostia desaparece como hospital de referencia para Tolosa. Y en cuanto a la gestión y los órganos de gestión, pues no sé si queda demasiado claro, si todo va a ser público o qué parte va a ser gestionado por la parte privada. Creo que son
temas de mucho interés que deberían de ser clarificados. En ese aspecto me produce alguna inquietud. Y por último, bueno, una cosa que sí quería comentar también. Algunos, no sé, se rasgan las vestiduras cuando comparamos la sanidad con la educación, o los países estatales, tanto vestiduras, cuando hablamos de los pilares de Estado y Bienestar, evidentemente que está la sanidad, una de las primeras, pero también la educación. Entonces, claro, cuando hablamos de concertación, hablemos en profundidad, hablemos con claridad y, por supuesto, las cosas como no van a ser desde el punto de vista de la gestión. Bueno, eso es otro lado. Bueno, nik ustut netzako bintzat garrantzitsuena zera da azkenia, gai hauetan. Helburuak lortzen die. Eta helburua da osasuna zaintzea behar den moduan eta denentzako. Hoi da helburua. Nola egiten da, hoi eztabaida bila izan daiteke, zeren bestia gaur gaude noski. Eta eztabaidak nahi ez diate inongo bildurik edo retxatzorik ematen. Zeren denak baimeitu den arrazoiak. Eta ez di arrazoi interesatuak. Pentsatuko duzten bezala, hemen gaudenok ez dugu inongo ganantzitik pribatu izan edo ez izan. Beraz, alde zango norkikak. Orduan, prestilloa da. Ibaik esan du bezala. Publikoa, gestio publiko izatea, mermatzen du hobea izatea, merkeago izatea, ez egiten bat gehiago esan duken dena honetan. Hanik zalantzak hartzen dut hori. Publikoa dalako, derriko horrezek hartzen du dena hobea dala, ordu egin dezagun dena publikoa, oso arraxa da, dena publiko ingo dut. Hori ez da gina, ez da gina. Gauzak bere azkeneko emaitzetara iristeko faktore askok jokatzen dute birian eta demostratuta dago publikoa izateagatik ez dela zerbitzu honena. Hoi demostratuta dago. Beraz, nik uste dute Ibai hori horrela, ekuazio hori horrela mantentzea errealitatik kanpo egotea da. Beraz, esango dut adibidez gotzen zaizkiten zea batzu. Gestio publikoa. Iniziatiba pribatukin egiten dianak badute bere ventaja adibidez. Pribat, bai, badute ne ustez, hoi ne ustez, claro, horrek ez du esan egin denak adoso horretutenik. Ni adibidez ere, abiadura handiko trenakin ados nago. Eta ikusten dut, esan dut zer berak etzaudetela horretu. Ni bai. Zergatik, pribatuak zer suposatzen du? Dirua hemen sartzen dutela. Pribatuak dirua jartzen du hemen. Eta zenbat enpresa reklamatzen ditugu, honea ekartzea. Diru pribatua ekartzea behar lanpostuk egiteko. Zenbat egiten du? Noski. Denak potzik egongo ginetik. Azteko alkatia beha, segura asko eta okar gestio bat gehiago egin izango da behar egin. Beraz, badu bere ventaja. Baita ere, pertsonan aldetik, profesionalen aldetik. Edo zer da, publiko bakarrik daude profesionalak onak. Ez daude pribatuan profesionala honik. Hoxe badaudela. Beraz, baditu pribatuak bere gauzunak. Eta emaitzetan estudioak emango luteke egila den, merkearen edo ez. Inonik Ibai berriro esaten dira. Oso zalantzak hartzen dira hori. Ez diat esan nahi ez duela ematen. Baliteke ematea. Nino baliteke ez ematea ere, edo pribatu sistema misto batekin lotzea merke izatea. Baita. Hori ez duzien. Horregatik, nik ez nuke egingo, no santificaría yo lo de que lo público es lo mejor. No. Una cosa es que a la sociedad hay que ofrecerle lo elemental, lo básico,
como un servicio público. Eso es una cosa y así tiene que ser, y ahí por supuesto no tenemos nadie ninguna duda. Como ya se ha dicho y se dice, la enseñanza, la salud, etc. Y también se ha dicho aquí, y yo voy a ratificar eso, no es verdad que hay muchos servicios públicos, muchos, que se dan por iniciativa privada. Y es verdad la Icastola, la enseñanza, no la Icastola y muchas otras escuelas que dan el servicio público de la enseñanza y muy bien y con muy buenos resultados, pero no son públicos. Y la Icastola especialmente, y yo estoy de acuerdo que no creo que tenga vocación de un interés económico de la Icastola, creo que no. Pero eso no quita para reconocer que desde la iniciativa privada se pueden dar muy buenos servicios públicos. Y la Icastola en concreto, aquí en Tolosa como en otros sitios, tuvo la oportunidad de pertenecer a la red pública. Tuvo esa oportunidad y aquí en Tolosa no se aceptó. Eso se votó aquí y aquí no se quiso entrar en la red pública cuando hubo ocasión, así como aquí en otros pueblos, y en otros sí lo aceptaron. Por lo tanto, cuando decimos eso, me chirría a mí, cuando algunos oigo, que la función pública, el servicio público, desde lo público es lo mejor. Bueno, pues la historia ha demostrado que quien dice eso, antes no decía eso en algunos casos. Por lo tanto, pongamos el debate en los términos prácticos, reales y constatables. Entonces nosotros defendemos, en el Parlamento Vasco ya lo hemos hecho, defendemos un acuerdo donde se haga un estudio, eso sí, un estudio de cuál es el sistema más eficaz en cuanto a precio, dinero, porque estamos hablando del dinero de los ciudadanos, de eficiencia, de servicio, etc. Eso es lo que hay que hacer, un seguimiento, y yo creo que en eso estamos también todos de acuerdo, en esa vocación de que el servicio público hay que controlarlo permanentemente para mejorarlo. Eso es lo que tenemos que hacer, pero no decir, yo por lo menos no me atrevería a decir que el servicio público, porque se dé desde la iniciativa, desde el Estado público, va a ser mejor. En absoluto, no estoy de acuerdo con eso. Por lo tanto, yo no me cierro ni a una cosa ni a otra, porque también claro que puede ser bueno dado desde las instancias públicas. Claro que sí. De hecho, hay muchos servicios públicos que se dan perfectamente y muy bien, con mucha eficacia, desde lo público. Claro que se dan y son buenos, pero no quiere decir que todo vaya a ser mejor desde lo público. Y repito lo que he dicho antes, si no lo teníamos muy fácil, hacemos todo público y listo. Bueno, bigarren itzuli bat egingo dugu, elkarri erantzuteko ziurrenik, osagai berri bat sartuko dugu, kasu honetan, datozen 4 urteetarako, zein eredu defenditzen du zuen alderdiak, hori izango da, eskatzen dizuegu, sartzeko osagai hori. Vamos a hacer una segunda ronda, introduciendo un nuevo elemento, el modelo de salud que contempláis en vuestro programa. Peio, zu hasita, osagai berri horrekin, motzean, ondoren erretarrak izango dute galdetzeko aukera, Bueno, ez nahi asko ez dakit ez nahi asko luzatuko zeren gauz berririk ez da, harrik hemen ez ditut jende ez ditut sorprendituko gauza nahiko elementala uste dut eta dalen bukatu dudan bezala gu Gobernu Euskaldunean egiten du paktu bat eta hori 13an izan zen, uste ekainean, eta zan Tolosari begira, hain zuzen, eta zan, aztertu berden dula, egoera, nola dijoan, eta azterketa horren baitan ikusiko genitula, eztabaidatuko genitula, eta adosten saiatuko ginela, zein diren
jarri behar ditugun baliabideak eta neurriak, eta da, noski, dena nahi duguna hori lortzeko, eta da, herritar guztientzat, osasuna zaintzea, Nire ez asko gustatuko, baina, bueno, esan dudan bezala, osirekin badakagu zerbait zalantza, eta nik hori nolabait bertako erakundekin eta aldunekin nolabait negoziatu edo bintzat itziketako nuke gauza batean. Eta bereziki Donostiako ospitala berriro ere referentzia izatea. Gero, noski, izatea da, beti eta ustetzen nolabaiteko disfuntzionaz esan dut horiek ere akatz horiek nolabait konpondu, ez? Eta hori izango izateko gu gauzeako. Beste gaietan, behintzat, kudeaketa beti izan da dira oski. Eta hori zakit, oski honekin erabat saldu. Ez dakit hori oso da dira behintzat, eta hori bezala, ez dakit ondo gelditzen. Bueno, lo que decía, básicamente, no extenderme más y por no repetirme demasiado. Con los próximos 4 años, evidentemente, lo más significativo es las dudas que tenemos con la OSI. Me gustaría que volviera a ser el Hospital Donosti como referencia de la zona, independientemente de que la solución siga siendo, bajo nuestro punto de vista, que es un recurso sanitario complementario, pero nunca sustitutivo, y eso es un poco un principio que debemos de mantener. Y en cuanto a la gestión y la dirección de la OSI, pues que se clarifique perfectamente quiénes la componen y que en todo caso sea los accidentes o la Consejería de Sanidad la única responsable de esa OSI. La literalidad del acuerdo no queda clara, o por lo menos yo no lo veo tan claro. Y un poco más de añadir, como si me va a preguntar la primera de las cosas. Bai, eskerrik asko. Bueno, Tolosaldeantzako helburua datozen urtetako eta azkeneko urtetan eta etorkizunari begira, berdina da. Ahalik eta osasun asistentzi hoberena eskaini gure hiritarrei eta gu guztioi azken batean. Hori da Jaurlaritzaren helburu nagusia. Eta noski zerbitzu horiek parekoak izan behar dira Euskal Autonomia Erkidegoko beste eskualdeekin alderatu. Zentzu horretan, demagogia baino haratago, konzeptuen eztabaida baino haratago, publikoa, pribatua eta bat. Nik uste, hiritarren inportazioa da, hemen osasun zerbitzu on bat izatea, kalitatezkoa, publikoa, doain, zergen eskutik edo bidetik ordaintzen da, eta hori pentsatzen dugu dala hiritarren interes nagusia. Eta gero, gauzak nola egin erabatea edo bestea ez duela hainbesteko garrantzia. Zehatzago izateko, gaur egun, ez dakit datozen urtetako, zeren eta lehen esan bezala, eta ados nago, ebaluaketa, etengabeko ebaluaketa egiten dira. Eta egiten da. Orduan, gauza batzuk aldatu daitezke, baina printzipioa esan du. Eta zehatza izateko, gaur egun indarrean daukagun kosia. Eta ez dakit dokumentu daukezut, pasatuko dizut, baina hemen antolakuntzataz eta hitz egiten. Esan nahi detena da, lehen aipatu dudana, baina zehatuko du, ez? Hemen honek suposatzen du. Anbulategiko espezialidade batzu indartu. Eta zerrenda hemen dago. Neumologia, neurologia, dermatologia, endokrinologia, digestibo, endokrinologia, radiologia, rehabilitazioa, ibarratik igual etortzen dira, eta tokoginekologia. Eta baita ere kardiologia, baita ere gehitu. Gogoratu, batzutan ez da igual erresulertzeko, baina gauza bat da lehen arreta, primaria, asistencia primaria eta asistencia quirúrgica. Orduan, esan ere, toda asistencia médica que se pueda dar
desde el ambulatorio se va a dar desde el ambulatorio. La asistencia quirúrgica no eskatzen du espezialidade bat, eskatzen ditu baliabide eta rekurso berezi batzuk hori klinika. Hori, bigarren puntua, osirena. Horrek esan nahi du, ambulategin ematen diren espezialidade guzti hauek klinikak ja ez ditula emango. Beraz, ez da bikoiztasuna egongo. Hirugarren, referentzialtasuna jarraituko dut Donostia. Bai, nik irakurriko dizut, nahi bali duzu, ondo ulertzeko. La lógica de este modelo, Osirena, se completa con la referencialidad del Hospital Universitario de Donostia como hospital terciario en materia, de manera que en la clínica se desarrollen predominantemente procedimientos quirúrgicos propios de una cirugía sin ingreso. Hau da, egun bateko zirugia bat. Sartzen dizute anestesia, ebakuntza txiki bat, eta ja, arratsaldean edo gauean, bazoaz txera. Hori klinika, ez Donostia, ojo. Referentziala izaten jarraitzen du. Optimizando al máximo los recursos asistenciales financiados públicamente, evitando desplazamientos para procedimientos de cirugía mayor ambulatoria. Bueno, gero, rehabilitazioa esan dudana. Gero, zure kezka erantzunez, eta berra duena baita ere, pixkat zerrolako gobernantza izango du. Hemen, zuzendaritza gerentzia bat izango da, eta hori izango da Osakidetzarena. Zuzenbide teknikoa baita ere Osakidetzarena. Jefe unidad gestión clínica, hori izango da klinikarena, guzkin. Gero hor kontratu programa bat egiten da. Kontratu programa bat, motibu bat ematen dizut, eta horren truke, indize batzukin, neurtuko diren indize batzukin, hori neurtuko da, kalitatezko zean, beti egiten da bezala, eta egin da bezala, mantentzen dira eta betetzen dira. Eta gero, ebaluazioa. Ebaluazioa, kontratu programak, edozein aportan egiten direnean, ebaluazioak egiten dira. Eta gero, dago, zuzendaritza kontseilu bat. Eta gero, beste gauza, uste importante bat, eta zuk baita ere eskatzen zenuen, eta uste Ibai Iriartek baita ere, eta martxan jarriko da. Parte hartzeko organoak, bi izango dira batez ere, bat profesionala, eta hor, ibiliko dira sendagile, eta osasun arloan lan egiten dutenek eta adituek. Eta gero, beste bat badago, gizartearen parte hartzeko organoa. Eta hor, aurre ikusten da, egongo direla. Director gerente que preside el Consejo de Dirección. Fiskal diosoa da, baina, bueno, jefe. Hori Osakidetzekoa da. Bueno, jefe de la UGC. Baina, bueno, oso teknikoa da, baina nik esan nahi izena da, zera da. Hemen, aurre ikusten dela, udalen bi ordezkari. Udalen bi ordezkari, dago aurre ikusita, organo honetan parte hartzeko. Eta argi eta garbi esateko baita ere, zeintzuk izango dira, parte hartze organo honen funtzioak. Irakurriko ditu.